Ase Luzarraga Bilbon sortu zen 1971an. Enpresa ikasketetan diplomaduna eta euskal filologian lizentziaduna da. Irakasle lanetan ibili ondoren itzultzailea da egun. Txilen bizi zela bere aurkako polizia operazioa jasan zuen eta kartzelan egonaldi bat egin ondoren Euskal Herrira etorri behar izan du bueltan. Literatura ez du alde batera utzi, hala ere. Utopiaren itzalak bere 5. eleberria da gaurkoan dakarkiguna. Ase Luzarraga zure berri bazebilen aspaldi honetan eta ez letra kontuengatik pozten gara, biziki poztu ere, gure artean ikusten zaitugulako. Pentsatzen dugu besarkada handiak egongo zirela Mundaka, Bermio, Bilbo alde horretan zu etorritakoan, ez? Bai, besarkada asko eta luzaroan itxarondoko besarkadaak izan dira, eta bueno, lasaitasun handia eman didatena, eta ni badakit besarkatu nautenei ere hori egin ahal izateak lasaitasun handia eman diela. Ez da ni hemen egotea azkenean libre eta seguru. Begi asko egongo dira zuri begira orain, esan nahi dut entzutetsua izan dela zure kasua, famatu egin zarela nolabait, eta onerako eta txarrerako barreratik bada ere, jende asko egiko duzu begira, zer egiten duzun eta zer ez duzun. Bai, hala da, eta nahiago nukeen protagonismo hori beste arrazoi bategatik etorri balitz, ezta, baina bueno, horrek ere nik uste dut erantzukizun bat eman didala, aukera eman du Txilen dauden eta geratu diren beste askoren egoera ere zabaldu ahal izateko, eta bueno, horretarako baliako dut. Bila Matasek esaten du, idazle bati errekak ekartzen dion material guztia zaiola erabilgarri idazteko orduan. Baita ere, harri gogorrak badira ere, eta besterik ez bada, ertzetan pilatu eta erreka bideratzeko. Zuk uste duzu, zuri gertatutako horrek bihar edo etzi izango da leku zure letren artean? Bai, izaten ari da, ez da badauka oraintxe bertan kartzelan hasi nintzen eleberri bat idazten, lehendik pentsatuta neukana, baina honek eman dit lehen eskuko esperientzia eta gero badaukat hori fikzioaren barruan, eta gero azken boladan eratzukizun moduan edo hartu dut, hango jendeareiko eratzukizun moduan hartu dut beste lan bat, eta izango da lehen aldiz gazteleraz zerbait idaztea, eta hauiak kronika moduan edo benetako gertaerak kontatu ahal izatea, hango jendeari lagundu ahal izateko. Azelagian urruti joan gara eta baten batek ez du jakingo zergatik ari garen hau guztia esaten. Ase Luzarraga Txilen zela akusatua izan da terrorismoa egiteaz eta gainera nolabait errudun topatu dute. Hala ere, berak beti esan du gezurra dela esaten zaiona eta zati batean geu gara testigu igazko Durangoko azokan elkarrekin geundenetako egun haietako bat sartu baitzuten sumarioan da ezinezkoa zen zukan ezer txarrik egitea geurekin ere egin baitzenuen topo Durangon. Beraz horrako montaje bat izan da. Dena dela, eta heldi zaiogun ona ekarri zaituen benetako arrazoiari, utopiaren itzalak du izenburu zure azken eleberriak eta nola laburtuko genuke. Protagonistak Josu du izena, ama suizidatu egiten zaio eta berak ere ez dauka erraza, jonkia da izandakoa. Hala ere badu amaren azken aholku bat bideratzen duena bere osaba batengana, osaba Artur, osaba aberats bat, Mundakan bizi dena, eta abar. Esango dugu novela hau duela 20 bat urte 1982an dagoela girotua eta goitik bera harrapatzen duela han ezagutu genuen garaiura, punk garaia, drogaren garaia, heroina zebilen, espida zebilen gure kaleetan, baina aldi berean kantu eder askoak loratu ziren, protesta eta erantzuna. Garai hori hartu duzu gai? Bai, apur bat hori izan zen hemengo Euskal Herriko garai industrialaren amiltzea, nolabait, eta garai postindustriala ekarri zuena.
Eta, bueno, ni neu garai hark bete-betean harrapatu ninduen, 15 urterekin hasi nintzen, bueno, hileak paratzen, lapoia, eskorbuto eta hori guztiak entzuten. Eta apur bat horrek guztiak utzi zituen errautzetatik hasi nahi nuen, bai, aurrera egiten, garaiari omenaldi txiki bat egiteko, baina askotan idealizatuta dagoenez hor zegoen zaborra ere egon zen, ezta? Oso kaltegarriak izan ziren drogak eta horre guztiak, eta nik ezagutu dut hor bidean desagertu zirenak ere, eta orduan, hori ere atera, iluntasun hori eman, baina iluntasun horretatik argitarako bidea proposatzeko. Etzegoen bakarrago sentitzerik. Albistea ezin zen une txarragoan iritsi. Josuk nahiago zukeen irudimenik ez izan. Baina bere alde masokistenak behin eta berriz zekarkion irudi bera burura. Ama bainuontzian, marea gorriak harrapatuta, biluzik, besoko zainak irekita, bizi zantzu guztiek alde eginda. Etzioten esan, zelan egin zuen bere buruaz beste. Zentroko zuzendariak bazekien sentiberatasuna zer zen. Eta primeran neurtu zituen hitzak. Euriak 11 minutu lehenago utzi zion Dead Kennedysen erritmoan jotzeari. Eta orain, malko distiratsuz estalita agertzen zen baratzea. Goragalea ematen zion baratzeak. Zerion alaitasunak adar jotzea zirudien. Aurpegira egiten zion barre. Esan dezagun, prentsak behintzat, punki anarkista bezala jarri zaituela, guk badakigu hortik baduzula, benetan duzula, baina horretaz gain doai handiak ere badituzula. Eta liburu hau, esan dezagun, utopiaren itzalak, benetan da utopiari buruzkoa, benetan da jarduera soziala eta ekonomikoari buruzkoa, benetan da kritikoa gizartearekin, esate baterako kapitalismoa goitibera astintzen duzu, baina irtenbidea ez da komunismoa. Ez, nire irtenbidea, zuk esan duzun bezala anarkista naiz, beraz nire irtenbideak gehiago egiten du komunismo libertariorantz edo estaturik gabeko komunismorantz edo, eta niretzat bat ere utopikoa ez den zerbait, ezta? Ze utopiak dira aldez aurretik eraikitako ideia bukatuak edo. Eta anarkismoa da inoiz bukatzen ez den ideia bat, ezta? Beti eraiki behar den zerbait, ez du aldez aurretik ezer finkatzen, eta nire ustez hori da, gizarte honek etorkizunen bat edukiko badu eta bere burua erabat suntzituko ez badu, nire ustez hortik jo beharko du egunen baten lehenago edo beranduago. Zer da, jarrera bat, beste zer baino gehiago? Ustez, anarkismoa etika bat, ezta? Etika eta bizitzeko modu bat, harremanak izateko modu bat, ezta? Horizontaltasunean oinarritua. Eta, liburu honetan erakutsi dudana da, horretarantz edonondik abia daitekela, ezta? Eta nork daukan ingurutik egin dezakela kapitalismoari buelta hori emateko. Oso interesgarria egin zaigu Osabaren figura. Osaba aberatsa da, Artur. Iloba zainduko du, ilobari bizitzeko indarrak emango dizkio, badakigu ekintzaile izugarria dela, baina bere ekintza, eta ekintza hori ezagutu nahian egingo du irakurleak aurrera, gosez, gure kasuan behintzat, baina ez da ixten, zuk esan duzun bezala, irakurleari tarte desentekoa uzten diozu.
Bai, enuen horratzean izkutatzen edo dena, enuen gehiegi definitu nahi, nik buruan badaukat aurra pentsatuta, baina nahiago nuen horrean irudimenari tarte zabalagoa utzi, eta zozen esateko nork bere baitatik pentsatzea zein izan daiteken bidea osabaren posizio horretatik, berak euki dezake edo botere edo posizio bat, beren enpresen bidez, eta zelan egin daiteken posizio horretatik nahi dugun bide horretarantz. Kapitalismoaren barrutik kapitalista batek zer egin dezakeen? Kapitalismo bera suntzitzeko, bai. Bitxia. Axel, amaitzera goaz, eta bi hitzetan mesedez, bolada honetan galdera bikoitza den galdera bakarrarekin amaitzeko ohitura hartu dugu. Zer kontatzen duzu, beraz, zure liburu honetan, Utopiaren itzalak eleberri honetan, eta zergatik irakurri behar dugu? Alde batetik kontatzen dudana da kolapsoaren teoriaren zirriborro bat, eta zergatik irakurri, nik uste dut gure bizitzan eta gizarte honetan hor esaten dudan bezala kontsumismoaren drogazaleak garen honetan bultzadak edo behar direlako gurpil horretatik ateratzeko eta aurrera egiteko, eta bestetik horretarako ez bada ere nik uste dut gozatzeko moduko historioa ere badagola, argilunez betetakoa. Eskerrik asko, Axel, berriz ongi etorria eta xantza hon liburu honekin. Eskerrik asko zuei eta nahi arte.